Sare sozialetan sekulako arrakasta duen jendeak zer egiten du? Bat, Andorrara joan, zergak murrizteko. Ferrari bat izaten dute etxeko atarian, aparkatuta. Eta baita ere, 50 biletiak botatzen dituzte balkoietatik. Egia ala esagerazioa, gure gaurko gonbidatuari galdetuko diogu, Iñaki jaunari. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Iñaki Ibaibarriaga, ongi etorri, zer moduz? Dena ongi? Bai, bueno, behitu. Guantxe, pres, sukaldatzeko? Bai, goze pizkat daukat. Goze pizkat? Nike bai. Ze etorri zea, Andorratikan? Andorran dakazu etxia? Bueno, ezin dut hori esan, zeren bestela, gero, me investigatuko didat, baina. Ez, oraindik ez. Oraindik ez. Eta ez dakazu Ferrari bat edo gola, hor etxe azpilan? Nik uste dut pentsena pentsatzen dutela, horra daudela, baina, bueno, ni dauka Ferrari bat, baina... Mikromatxin. Horrela txikitxo bat etxean. Bueno, eta sare sozialetan, nola deitzen sare sozialetan? Ba, nire izena Guk Green da, bale? Guk, komunitate bat garelako, eta Green zeren guk hasi ginen Gasteizen, Green Capital. Baina, karo, hori txikia geratu zitzaigun, eta orain, bai, eta Guk Green bezala ezaguna da, zenbat jarraitzaile askazu, mordo bat, egundi gora, ez da? Bai, plataforma guztietan 180.000 baino gehiago. Katxiz la mar, eharreindek. Bueno, lagunak, elkarrekin sukaldatuko dugu gaur, eta, a ber, igual 50 biletia botatzen hasiko zare bai, ikusiko dugu. Hori gutxi da. Ikusiko zuen, saio paregabia da toda lagunak. Bueno, lagunak, eta Iñaki, garatuko izuet pausuz, nundik noa ebiliko gean, orburu hau ekiteko garaian. Ningo ditugu orburu batzuk, ate gibelakin eta patata batzuk panadera. Eta hori gutxi balitz, arrautza eskaltzatu bat gainean, bale? Zeingo deu, hemen orburuak zuritu, lautan zatitu eta prejitu, bale? Hoi alde batetik, patatak zuriture bai, panadera moztu eta prejitu. Gibela eta arrautza beranduago ingo dugu. Gibela eta arrautza ingo deuna da, gibela plantxan pasa eta gero pusketatxo batzu jarri platerian. Eta arrautza eskaldatu esan dugun bezala uretan. Eta azpilan ingo dio ohetxo bat, kuian krematxo bat presatuko dugu. Ingo deuna da, tipulinak txikitu eta ondo erregozi, ondo goxatuta da denean, kuian laurden bat hartuko dugu eta bertara botako dugu goxatzea, eta horregoziko dugu salda pixkatekin eta armendolekin. Hoi dena egosita da honian ondo, ingo deuna da, gatzan puntua jarri, olio bergin pixka bota, eta gurina, eta krematu. Eta hoi jarriko dugu plateran azpin, krema, eta gainuntzeko osagai guztik gainetikan. Eta gero jatera. Hombre, gero jatea eta goxatzea, hemen gaur egun ikusten. Bueno, lanak banatuko ditugu. Vale, baitu, nik patatakin hasiko naiz, panadera ingo ditut eta goxatzen jungo gea, eta zuk adibidez hemen, txortenak endu, sustarrak endu, lehendabiziko geruzak endu, eta laukitxotan jarri, bale? Venga, bikain. Eta sartaian goxatzen jungo gea. Venga. Bueno, Guk Greenen, ze topatuko dugu, zure sare sozialetan, ze eduki? Ba, gaur egun denetarik, baina beti Euskadiko kontenidoa egiten, ez? Ikusiko dugu jatetxeak, ikusiko dugu zer bizitatu, beti naturan pentsatzen zen daukagu gauz pila bat oso politak hemen. Ere ikusiko dugu euskararen, kulturaren gauzak, baina beti humorearekin, bale? Zeren uste dut hori ez dela galdu behar sareetan. Sareetan ez bizitzan, Horrela gabe, mekatzi damar, Bai, jendea behar du humorea gaur egun, zeren asko daude tristeak, ikusten dituzu kalean, ez dute barre egiten. Eta orduan, bueno, guk azkenean daukagu lan hori, ez? Jendeari ere aldugu barregin, erakutsi, bizitza polita dela.
Orduan, bai, oso... Esan dezuna, ze gauza jarra, guk ze bastarra dazkaun, ze baiara, ze esan dakoan mendilla, ondartza, geho, klima mediterraneo, daneti da, Euskal Herrian gaina, eta beti oporreta eta kanpoa. Kanpora, nik intzan naiz lehena, txikitatik... Nik bai, kanpoa guna izena asko. Ikusten duzu telebista, ikusten duzu, jaten dizute da, joan bazara Nueva Yorkera eta horrela zeta, zuk esaten duzu, joan bar nahi, baina gero ikusten duzu hemen daukagun gauzak, eta nik ikusi dute hemengo kaskadiak, baina oso politak, beste leku batzuk baino hobeagoak. Askoz, eta ze putzu dazkaun da, ure derra lekua, eta flixa, eta ze leku dazkau hemen. Eta jendia juten da esan dezuna. Ez dakit, Ameriketan putzua pasata beste aldeaino, eta hemen dazkaun leku dotore horiek ezagutu gabe, ezta? Bai, ezakit ezagutzen duzuen, baina orain dela gutxi go genuen bideo bat, zela Jaizkibel tokikoa, zen... Valle los Colores. Ezagutzen duzue? Ezagutzen den, nik bai. Nik zorionez, behitu, nire bezu bezala txiketan gaztetan beti alde batetik bestea surfakin olatuak bilatzen eta bar. Eta gero Euskal Herria ezagutu nun Historias Abokados programa egiten. Historias Abokados programa egiten, hemengo zenbat leku, zenbat baiara, zenbat baserri, esaten dene, en Errioxa, geho baitare, ez dakit, iparraldea, en Bizkaian Karrantzako bazterreta, esatezu, zen leku dazkau, eta bihar deu zerbait berria ezagutzeko, emateu hegazkin hartu bihar deula. Bai, hemen geratu barga. A ber, kanpora joateko lehenengo ezagutu bar dugu hemen daukaguna. Eta gainera diru gehiago gaukiko dugu poltsikoan horrela ze. A ber, hau honela ipini dut, lau... Bai, txikiago inpixat, eta ja pergitzen jarriko dugu hor, eta ondo goxatuta da honean, geho kulia gotako. Horrela ze, edo... Bai, hola oso ondo, oso ondo. Bueno, eta zuk leku horietara juntzean ze egin dezu, lekuak ezagutu, azkenean etzen ditu niguala inbeste ezagutzen dagoain sare sozialetan jartzeko gauzak azizea guelta gaio ematen, igual, eta? Niri jendea beti galdetzen dit, zu dakizula denetarik, ez aidazu zer ikusi behar dudan. Ni beti esaten du berdina, nik ezagutzen ari naiz orain leku gehienak. Zeren, zuk informatu behar zara lehenengo berai irakusteko, bale? Nik azkenean, joan nintzenean, hori, Jaizkibela, ni ez nintzen inoz joan. Baina eske, bilatu nuen informazioa, ikusi nuen argazkiak eta zen nuen, hau erakutsi behar dugu. Eta eduki hau guztia, zenentzako egiten duzu? Euskal Herritarrentzako, hori bai kanpotarrentzako asko, ez da? Bai, a ber, guk green asko aldatu da, zeren lehen zen hemengoentzako, esan dudan moduan, lehen izan zen Gasteizko argazkiak ateratzen. Hemengoentzat egiten nuen. Baina gero, egia da, hasi ginen leku politak ezagutzen, eta turista asko jarraitzen hasi zigun, zeren etortzen dira oporretara, ona. Orduan, beraiek jakin nahi dute nora joan, zer jan, eta horrela, orduan gaur egun egia da daukagula turista asko gu grinen. Eta orduan, aldatu da pizkatxo bat hori. A ber, oso pozik gaude kontuarekin. Esaten dudana, gu jende askori laguntzen diogu ezagutzeko, baina azkenan importantea da hau niri zoriontzu egiten didala. Zuri zoriontzu itia, bestiei hori erreflejatzeko, ez da? Hori da. Eta hori ikusten da kontu batzuetan. Azkenean zu ondo pasatzen duzunean, transmititzen duzu. Azkenean zuri gustatzen zaizu sukaldaritza, eta hori ikusten dutenean zure jarraitzaileak. Sukaldaritza, jatia, produktua... Hori ze da, eta nik esan nahi dut... Bai, palpau itea. Esan, Hori bota honea, oso ondo ba. Labanakin hartzen, Nikola iten dira, labanakin hartu, hola, beti, zapaldu gabe, eta kontuz dut, venga, zure kontu, suabe, oso ondo, bestela batzutan honekin ere bai, espatulatxoakin hartu eta harrapatu, kontu zibiltzeko. Hori ze, niri gehien gustatzen zaidana, ez da, hemen honetaz bizitzea, da jarraitzaileok bidaltzen dizute mezuak, eta esaten dizute, eskerrik asko, hau ezagutu dut zugaitik. Eta horren bete iteizu, ez da? Hori ze da, zen azkenean dirua etortzen da, joaten da, eta askotan, 1.000 euro kobratzen duzunean, zer da duzu? 1.500 bete gutxi dute zaigu gero. Hori ze da. Orduan, nik beti esaten du jendeari saiatzeko gustatzen zaion lana egitea.
Bai, hori askotan, beti erakuste gu txikitan hori, bai, inbehar dezu gustatzen zaizuna, zoriontsu izateko, eta beti gaude honei beira, eta gero askotan, zaude honekin, baina triste. Hori ze da. Beitu, nik egon naiz, 15 urte, nik ikasi dut mekanizadoa, bale? Nik beti izan naiz pizkat kreatiboa eta gustatzen zitzaidan asko, marrastea, bueno, horrelako gauzak, ez? Eta, karo, ni joaten naiz orientadorearen gana, eta esaten dit, zer egin nahi duzu handia zarenean? Bai, barraztu. Baina hori ez dauka salida asko. Orduan ez aidazu zu zer egin behar dudan, ez? Eta, karo, ni sartzen naiz, mundu batean ez aidala gustatzen, bale? Eta gaur egun disfrutatzen ari naiz, orduan, jendeari esateko, saiatzeko bera gustatzen zaiona egitea. Eta esan dezuna, hasieran hasi zinan, Gasteiz edo Green Capitaleko argazkiekin. Bai. Gero, Araban bertan. Zer leku eharrak daude ere bai? Araban daukago. Zer izango zen, top 3. Jateko edo... Ikusteko. Behira, daukagu Andoinen kaskadak. Nola esaten da kaskada? Urjausia hori zera. Andoineko urjausia. Gero asko gustatzen zait hor daukagun Ullibarri eta horrelase eta Otxarreta hori oso politak. Baina, egia da, barkatu Alaba, zeren askotan nik maitemindu naiz gehiago Bizkaia eta Gipuzkoako lekuko. Alboko txia beti hobia, Alboko txia beti hobia. Barkatu mesede. Baina, Arabar, Arabar Errioxa, Arabarrako mendilla, basua, Errioxa, orko herria. Martinezeko perretxikuak. Oso gaizki saltzen ari naiz nire herria, Igual nik gehiago goxatzen dut Araba juten zu bertan baino, Mostu. Egia da, begira, Alabako Errioxa oso polita dela, eta asko ez dute ezagutzen. Dudik gabe. Batzuk ezagutzen du bakarrik arduagatik, baina zen leku dauden. Ze bilbide politak, geho gastronomiare, ze gauza ona, orain dira gutxi, joan ginen ere, Laguardiara, eta hor, daude taberna txikiak, pintxo oso... onak, elaboratuak eta bertako produktuekin indata. Eta, klaro, eta azkenan, joaten zarenean da, edo daukate dolmenak, ezke daukate de masa hor. Eta, gonbidatu nahi dugut jendeari horra joateko. Ona. Bueno, lagunak, gu hemen itzein da itzen, eta lehendabiziko urratzak eman ditugu, Beitu, patatak martxan dazkau, zua pixka jetxingo zeatik anedet xamurra gelditia, eta behin xamurra daudenian, gero emango joete egurra. Eta hau, goxatzen dago, kolori hartzen dunean, pulia botako deu, eta ordu bai armendolak eta salda. Baina jungo geha lehendabizi erreportai bat ikustea, ados? Zehazki jungo geha Karmine jatetxera, Gasteizen dago, eta ikusiko zuze gauza honak egiten dugu. Berria dia urte eta piku dizko azte martxan, baina hoi da hoi nivela, guazen bertara. Kaixo, Joseba. Javi naiz, berriz ere hemen gaude Karmine jatetxean, Gasteizen gaur beste plater batekin gatoz. Urte eta erdi zabalik dara mandu, eta azken aldean egia esan rekonozimendu batzuk aiatzen ari zaizkigu. Alde batetik The Forkek urteko apertura honetan nominatu ziguten, eta bestalde Michelinek beraien rekomendatuen zerrendan sartu zigun. Eta egia esan olako gauzek jarraitzeko eta motibatu eta indarrak ematen dizkiguten gauza dira. Guk jatetxe oso txikia gara, maile oso gutxikin, saiatzen gara jende gutxi sartzen zerbitzuro, kalitatea eta gauzak detailearekin eta aldegun honen egiteko. Aurrekoan eta oraingoan pixka kontatu dugunarekin, ja ezagutzen gaituzu, orduan guazen zuko aldera, gaurko platera egiteko. Gaurkoan barazki eta terreina behiakin egiten dugun menestra bat egingo dugu, pixkat sasoian produktoreak dituzken barazkiak aprobetxatzeko egiten duguna. Eta kuartangoko julenek ekartzen dugun terreina behia, dela hemengo arraza, hemen egon dana arraza bat, eta galtzekotan egon dana, eta bertako arraz desberdinekin lan egiten du. Alde batetik dakagu gizante batzuk, eskaldatuta, Bruselasa oin egingo duguna,
zagarra, enkurtitu egiten duguna, garaian ekartzen digutenean, hola gehiago irauteko, tipula ere, berdin enkurtitu egiten duguna, urgente mantentzeko, brokolia oin eskaldatuko duguna, eta belar batzuk, bihurtzatxo basarritik. Eta gero, arbi eta kolifloren arteko barazki batekin egiten dugun krema bat, azen hori horren gnocchiak ere ingo ditugu, hemen masa dugu aurretik prestatuta, glutenei gabe egiten duguna, arroz eta tapioka, almidoiaekin, eta terreina behian salda. Eta platera bukatzeko, kafearekin egiten dugun gurin klarifikatu bat daukagu. Brokolitik zuhaitz moduko txiki batzuk ateratzen hasiko gara, brokolia osorik kozinatuko dugu, gero hostoak ateratzeko, eta ondoren gnocchiak formatuko ditugu. Gaur egiten dugun bertzioa da, beti egin izan ditugu menestraren bat, forma desberdinekin edo, hemen eta Nafarroan gehien bat, menestra beti asko egin izan dalako, eta guk antzina egiten zen moduan, edo arkumea edo beste haragiren basartzea plater indartsuago bat izateko, terreina behia hemengo arraza eta hemengo Julene daukan proiektua baita laguntzeko eta balorean jartzeko produktu hori enkajatzen zuela ikusi genuen. Hasieran pixkat kostatu zitzaigun, ez genulako publizitaterik eta ez erin, baina Gasteizko jendeak eta sektoreko jendeak harrera oso ona egin digu, besarkatuta sentitu dira, ez dakit ondo esan da dagoen. Eta geroz eta lan gehiago ekitzen joan gera, bai oso pozik gaude. Menuak hasieran baino pixka luzeagoak dira, orain 8koa eta 10koa dugu, eta platerez aparte beste detaileren bat ere sartzen dugu. Produktua guri adaptatu baino, gu produktura eta naturara adaptatzekoarekin, baina oin ondo joaten nahi zaigunez oraingoz, jende gehiago gara lanean, hobeto alditu gauzak, detaile gehiagoekin, egunero hobetzen saiatu nahi gara. Platera egiteko modua beti produktorien arabera da, baina hau azkenean barazki desberdinekin jolasten dugunez, gehienetan edo askotan aldatu izan arren, askotan eukitzen dugun platera da, beste barazki batzukin edo beste modu batera. Hau normalean 3., 4. hasierako plateretako bat izaten da. Ez normalean azten gera aperitibo txiki batekin eta gero bai arrozen bat sartzea gustatzen zaigu, Karmine gure ama bati delako eta fiskal balentziko herentzia horregatik. Eta gero bai aragi, arrain aragi eta pare bat postre bukatzeko. Beti 2 menuetan 2 postrekin bukatzen dugu. Barazkiak ja egosita ditugu, orduan oin montatuko dugu platera. Hau izango zen gaurko gure platera, barazkin menestra, gero mailan bukatzen duguna terreina behiaren saldarekin, eta hemen gaude Gasteizen badakizute Karminen jatetxean ongietorriak izango zarete. Aupa Javi eta zorionak ite zuen lanagatikan, Ai ama, ze gauza goxua, ze menestra fina prestatu egen, eta, bueno, gu saiatuko gaituk, Joan bargana horra. Bai, jun berrea. Hori diek, aurrena Martinezetik pasa, gainean guain martzueluak daudela, hartu, eta ke barea. Hori zela. Bueno, urrena arte, Javi. Eben behar deuna da, betu. Kuia, betu, ikusi zuia nola kolori hartu un tipulinak, kuia moztuko zu, bale? Ningo izu pusketa moztu, bale? Zeratik, kuia nahiko gorra izatea eta arriskutsua aldi berian. Orduan, emango izut xerra bat emendikan, hola, bakizu kuia nola deitzen dan? Kakahuete kuia. Bale, forma gaiti. Bai, eta oso goxua da, oso goxua. Eta hau dauka pepitak eta horrela zela, ez? Bai, hemen behian, ikusi nahi dituzue? Venga, ikusi nahi ditugu. Influencer moduan, ez? Erakutsi hor kamerari. Behitu nola dazkan hemen, gorago dazkan pepitak, Bai. Igual kodeu baten bat gero baratzen jartzeko, Bai, bueno, ateratzen bada. Bai, ateratzen dira, noski, bai ez, oie dia, asillak. Bueno, hemen, ingo izutena da, beste biagoek ere bai, ingo zuna da, asalak endu, Bai. eta gero laukitxotan da tipulara bota, bale? Bale, hau, txikiarekin, ala handiarekin egiten duzu? Hobeto moldatzen zen, nik usten dut, hain gogorra da, haundiakin igual hobeto moldatuko bai, ez, indar gehiago ingo dio. Eta ben ja nola zapala daun, eta ja arriskua ez dakau mozteko, ja jote zehola alboska, trak,
Gogorra dago, Jarraitu nahi bat duzu gehiago. Listo, nahiko. Venga, zure kontu, vale? Hau jarri beste alde hontan, ez molestatzeko. Eskerra zea, Bai, eskerra. Vale, ona. Bai, Bueno. Gero eta gehiago gara munduan, Bai. Bai. Ez que gusten den leheno etziela, ez da gusten eskerra izaten batzui, ez da? Bueno, Txikitan, gure garaian, leheno garai batean. Lehen bai, tortzen zen maizua. Idatzi eskubiakin. Bai. Ai, ama, eta batzuk eskerra zian da eskubiakin idazte zuen. Ona, bai, giota gehiago zaudete orduan, ez da? Bai, nik asko, bueno... Baitu, errealeko taldean esker mordoa dago. Esker askotan jolasten nahi dira eta zazpi esker, labretxe. Bai, a ber, agian orain normalen. jende gehiago ezagutzen dut eta horregaitik pentsatzen du gehiago garela, baina bai. Eventu askotan ikusten dugu jendea, eskertia. Eta hori da, haupa eskertia. Nik badakate bai lehengusua, Iker oso eskerra dana, ikerrena nahi alan, eta alda zoro. Eta hain eskerra da, bere leheno txikitan goatzen naiz, bere izeko, nire izekok bere amak, igual Barcelonan basola denda bat eskerrentzako gauzekin. Bartasiak eta usteko eskerrakin, eta handikan ekartzen zizkion gauzak. Bai, bueno, ez dakit hemen Euskadi daukagun horrelako dendarik, ez dut ikusi inoiz. Nik ez dut zoraten, ni badakit izeko goendala, 30 urtetaz hain nahizitzen, Bartzelonatek ekartzen zula eskerrentzako gauzak. Bagian utzi behar du kontua eta ireki denda. Ba, igual. Bueno, esaten nahi gara, zure kontua eta zure sare sozialetako arrakaz hori. Bakite bai, lekutaz hitzeiten egon geha, baina gastronomia ere etekin ateatzen diozu, ez da? Bueno, nik beti esaten dut, hemen daukagula turismo gehiena gastronomikoa dela. Jendeak tortzen da ona, bai, jatera. Ondo gatea. Bai, oso ondo egiten dugu sukaldaritzan, eta, bueno, horregatik zaudezuk hemen. Horregatik gaude, bai, gure hola jaio geha. Sukalde baten jaiotakoa nahiz eta zer remeio, beste iketzei gutokatu. Eta, bakit asko jartzen dituzula, hola, leku bereziak, leheno esan dezuna laguardiako pintxuak, hamburguesetan oso aditua zea, ez da? Hori da nire topa. Zure topa da, ez da? Bai, modan daude hamburguesak, eta orduan, jendeari asko gustatzen zaio. Bestela, a ber, hamburguesak modan badaude dira saltzen direlako. Eta gainera, esan behar dugu, gero eta kalitate gehiago daukatela. Aragi honakin, ogi honakin, ez da? Barazki honekin. Ba, esatik leheno, hamburguesaia zailkatzen genuen, kalitate txarrezko janariekin, ez da? Horize da. Gaude, gaizki ohitutak, bale? Eta, bueno, nik ikusi dut denetarik. Baina bai, esan duzuna egia dela, pertsona asko jarraitzen digutela, janaria gaitik, bale? Bai, guk igotzen dugu jatetxe bat, eta gero deitzen digute jatetxetik eskerrak ematen. Esaten, jende asko torri da, baina zelako komunitatea daukazu, bai, eta gero eta posago daude. Baina guk ere esan behar diogu jatetxeei, karo, beraiek ikusten dute diru erreza, eta esaten diogu, a ber, ezin gara saldu, ezin dugu egin promozioa, bi aldiz hilabetean, vale? Orduan, klaro, beraiek ere ulertu behar dute, pero, klaro, ikusten dute mogoioi hori eta esaten dute, etorri bidotxe bat etortzera, lagun. Dudi gabe. A ber, hau, oso ondo, guain laukitxotanin eta tipulara botako dugu. Lehen bailen, zeatik iluna gartzen nahi zaigu hori, Txikitxoak? Bai, laukitxotan. Gero birrindu ingo dugu, oza, que lasaio. Ez dakit nola gengo duan, baina saiatuko gara. Holaxe. Beitu, ja, almendola ja botako izkiro, ja, honea, pixka tostatzea eretzea joela gaizki torriko, zapore pixka temango jo, Orduan arrakasta gehienaz dagoain modan dauna da hamburguesa. Ikusi nun bat, Jagen Meisterrekin, ebaintzen nu, hola hamburguesa da estatu. Ze muskua zeon hori? Hori Champions burrekoa. Hori ja dago modan etortzen dira ez dakitzen bat food trucks, bakoitzak egiten du hamburguesa desberdin bat, eta, klaro, bakoitza ematen dio bere tokea salsarekin, salsa espezialak ipintzen dute. Baina ikusi dugu denetarik, azukrearekin, beste egunean probatu nuen bat, Erriosako ardoarekin ere, oso ona. Beste batzuk egin zuten, Monster. Orain dago modan, txikiak, Monster. Urdina. Ez zen, nogi urdina zen. Eta uste dut, hauek daudela hor, zarautzen. Zarautzen dabakoak, ez da? Dabakoak, bai. Eta ipinizioten begi bat. Gauza horiek ikusten duzu. Gominola bat, hola. Nere semia eskatzeit, eta hori ez da egunero jateko, Baina egun berezitako. A ber, hamburguesak ez dira egun guztietako jateko, baina bai, ez dakit,
igandetan aprotxatzen dugu kanpora joateko, eta horrela ba, bueno, kapritxo bat da. Bai. Eta errez jateia, errez jaten dira, hola hartetak du dira, batzutan gaina hogi biuna egin da, pixka pekatu da dira, baina esan desuna. Noixian behin jateko, erez igandero, adidez, baina hilabetian behin, bitan... Hori zera, eta ikustea esan duguna, kalitatezko hamburguesak izatea. Gaur egun aragia, da Santa Teresa uste dute daukatera guaiu horrela ze, orduan galdetu jaten zanenan lokalea, oie, ze aragia erabiltzen duzu? Ez izan beldurrik galdetzeko. Gaina ona dakana gusto esango izu, ez da? Bai, bueno, ja ikusten duzu paladar ona denean. Eta jatetxetan eba izaiten duzu? Kritika gastronomikoa egiten duzu, edo zein da zure helburua? Ez, a ber, nik ez naiz kritikoa, kritiko gastronomikoa. Horretarako uste dut jendea ikasi behar duela... Nabarmentzen, ez da? Bai, eta niri beti gustatu zait edizioa bideoak egitea, eta horrela ziginen Gugrinekin. Nik naiz eskaparate bat modukoa. Jendea jakiteko nora joan altzaren, jatera. Baina guk ere galdetzen dugu, guk esan diogu jatetxe askori ez diogula bisibilitatea emango. Zeren agian eduki dugu esperientzia txarrak, begira, ez dugu esango izenak, zeren ere min asko egin alduzu honekin. Honea egin aldu, baina txarrea ere, bai, ez da? Eta askotan, agian eduki dute egun txar bat. Guztioi gertatzen zaigu, eta jendea... Horrekin gelditzea, ez da? Bai, ezin dugu konpara uleku bat egun bategatik. Zeren agian pertsona hori gaizke dago egun horretan. Pertsona hori, produktua, ez da ondo iritsi, ez da ondo kudeatu, ez da ondo atera, ez da, hori, nik ikusten dut asko, hau ez dut uste haterrak direla, baina bai pertsonak ematen du itzegin aldutela nahi dutenean. Eta beste gunean bidali ziguten mezu bat, esaten, baleku hau janari ona, baina horko tipoa oso txarra, oso bordea. Eta nik esan nion, egon bat gaitik esan alduzu nolakoa den tipoa, egon bar gara beraren buruan. Agian daukagu mai guztiak a tope. Eta igual etxian arazoko larri bat eukidu egun hortan, edo, batzu bat daude kostatzea irripar bat ateatzea, baina bueno. Baina igual zerbitzu hona eman dizu aldi berian, ez da? Hori da, baina joan bazara 3 aldiz, agian esan alduzu. Kritika bat botatzeko. Hori da. Uste dut, pertsona gaur egun kritikak oso askar botatzen dutela. Bai, junda, igual behituta sartu gabe. Hori ere ikusi. Baina hori, azkenan nik ez naiz kritikoa, nik gustatzen zaidan lekuak erakusten ditut. Orain dela gutxi, erakutsi genuen Azogeko pizzak, nik joan nintzen 3 aldiz horra, eta jasan zidan Azogekoak, zeren ezagutzen gara. Bideo bat egin alduzu? Bai, egingo dugu bideoa, zeren nik ezagutzen dut produktua, gero batzuetan gertatzen da, idazten dizutela. Claro, eta gaina zuk ondo ezagutzen dezunean, hobeto saltzen dezu, eta badakizu esan, da zure guztua zaude, ez da? Hori ze da, baina, karo, beste batzuetan idazten dizute, egin alduzu hau, nik beti esaten dut, lehenengo ezagutu bat dut produktua. Orduan, joaten gara egun batean, probatzen du, gustatzen bazaigu, egingo du. Claro, hau ere dauka bere gauza, zeren askotan guri agian prestatzen digute produktu ona, eta gero beste iez. Orduan, kontuan euki bar dugu ere Googleeko... Beti datonean kritiko gastronomikoa, dana ondo, dana garbitu, mantela berrilla, mekatzi lamar, Zu joaten basara jatetxe batera, segurazki piniko dizuto beto. Guri pasa iten dira batutan, aitak indakuten aizenean, mekatzi lamar. Nervioso jartzea jendea, azteko, nervioso batzutan, hostia, argina notarra datozte, eta ze jarriko jo, eta nahi dugu hau probatzia, eta nahi dugu hau jartzia, eta guzi bakarrik salda hartzea, torri geha, lasai, baina hon probatu inberdezu, eta kroketa berria bindeu, eta pekabotxe izan marta, gero, igual goze gabe, zaude egun hortan. Eta esaten, bueno, eta ez dugu dana jaten, eta txarra zion, luze gertatu da, ez que torri geha salda hartzea. Horik estatzen zaigu guri baita, zen aprobetsatzen dute, ezagutzeko produktua, eta azkenan, ateratzen dizute asko, eta gero, karo, guzten duzu, agian erdia. Neite gustatzen gaina, lagatzia gauza, gete gustatzen. Baina, bueno, nik ja akostumbratzen ari nahi sortara, ziren bestela da zure osasuna, bale? Karo. Nik 15 kilo hartu nituen,
Bai, orain galdu ditut pizkat, baina hasi ginean gastatzen gauza morro bat. Eta esaten desunean ateratzen nahi ginean pluralian hitzaitezu, eta haude bakarrikan haunen enten anatzean. Bueno, Laurari besarka handi bat, zeren bera egiten du lan asko, azkenan niri ikusten didate bideoaren atzean, baina, bueno, uste dut hemen bezala, hemen ninago, eta hemen... Talde handi badaukazu atzean, guri berdina geratzen zaigu. Egia da, Laura ez dela ateratzen zeren bera daki zer den pribazitatea. Bueno, zu galdu duzu pribazitatea nik ere, eta galtzen duzunean, badakizu ze importantea den, Azkenan, niri gustatzen zait, orduan ez zaita sola, baina Laurari ez zaio... Eta gustatzen, eta hori onartu. Baina, bai, aso... Vamos, nire lagun eta kompainera eta guztia honena. Ados. Bueno, Laura, mila esker egiten dezuen lan guztia. Eskerrik asko, Laura. Bueno, lagunak, hementxe, betu, goxatzen deunean, esan dakua. Dana bigunduko da kalabazak, kuiatxua bigunduko da, gurinea, olio bergina, eta birrendu ingo deu, tagatzan puntuakin. Patata hau daude ja, txapelketa batea guteko moduan, utziko ditugu beste 4-5 minutu, eta aterako ditugu. Eta bitartiak jungo gea, erreportai bat ikustea. Gorbeia, lore zaintzara jungo gea, eta lori dagoan gure zai, eta emango izkigue, udaberriko, lanak baino, ze bota berdion gure landariei ederki hasteko. Guazen ikastea. Eguerdion, Joseba, eguerdion ikusentzule guzti hori, eta bueno, beste behin gaude, Gorbeia lora zaintzan, eta martxua etorri da. Martxua zer da udaberria. Udaberria dela eta oso garrantzitsua gure lurrak ongarritzea. Lurrak, bai baratzak, bai jardinak, jardinerak, lorontziak, denari ongarria bota behar dugu. Zergatik bota behar dugu ongarria? Zertikan lurra ona dagonean eta goxo dagonean, landaria askoz indartsua joiotzen da, sanoa, gaixotasunik ez dakate, azken finean da, pertsonak jaten dugun moduan, landariak ere bere vitaminak eta bere mineral guztiak behar ditu. Orduan, hasiko gara batzuk ezagutzen. Denak onak dire, baino egia da, segun eta nola ureztatzen dugun, ni zer dakit, balkoi txiki batian agian regadera batekin botatzeko, errexagoa da, abono likidoak. Eremu handietan, igual errexagoa da, granulatu bat botatzea, hor pixka bat, aukera dago bakoitzak nahi duen bezala ongarritzeko, baino ongarritu egin behar da. Orduan, goazen orain ongarri batzuk ezagutzera. Adibidez, hemen dakagu humusa. Humusa hau da, xixarian humusa, oso ona da, eta begira, usaila badu, zuek ezin duzu usaindu, bare usaila daka. Adibidez, hau neri tiestotan eta lorontzitan jardineretan botatzeko, oso goxua da, eta botatzen da 3 lur normal bat, eta parte bat ongarri hau. Nastu lurrakin, eta ja, alde batetik hor, prest dakagu, lorontzi bat adibidez, nik zer dakit, jeraiak sartzeko, edo alegriak, edo ja, olako landari sartzeko, prest. Gero dakagu beste bat, hau beste granulatu mota bat da, eta hau niri gustatzen zait potasio asko daka, eta potasio duten ongarriak dire batez ere. Fruta emateko, barazkiak emateko, eta landaria ongi loratzeko. Gero ditugu, hau esaten da, erderaz esaten digu sangre roja edo, baina beste mota bat da, baita ere, honeko alio du baita ere, etxeko landare barrungo landariak ongarritzeko, beste variedade bat da, baita ere oso ona eta berdin. Pixka bat nastu lurrakin eta ongi egiten da. Gero ditugu, adibidez, hau asko gustatzen zait niri baratzan botatzea. Zertik honek daka alde batetik lehen esan dugun potasio hori, ongi ateratzeko barazkiak, baina baitaren nitrogenoa daka. Eta adibidez, letxuako alde ditugu, ez dute loratu behar, ez du fruta eman behar, baizik eta osto berde hori, berdia eta ona ateratzeko 2 parte horiek ditugu. Eta gero dakagu hemen, hau ere oso goxua da, eta honek adibidez, bai dakala, hau gehien bat potasioa da. Neri gustatzen zait hau asko, adibidez, piperrak eta tomatian dako. Denak ekologikoak dire, eta, zesango dizuet, martxuan, lehenengo lana gure lurrak ongarritu egin behar ditugu.
orain lan hau egitea garrantzitsua da, baino egia da urtean zehar ere lan hau egin behar dugu. Adibidez, lore duten landariak guk nekatu esaten diogu, nekatzen dire ez baldin badute jaten. Orduan urte guztian egin behar da. Baino egia da orain garrantzitsua da, zergatik negua pasa dute eta ez dute hainbeste jan, hotza pasa dute eta gure lurrak pixkat nekatuak daude. Orduan orain oso garrantzitsua, baino egia da urtean zehar berriro errepikatuko dut berdina. Pertsonak bezala jan behar dugu urte guztian. Gure lurrak eta landariak baita ere jan egin behar dute urte guztian. Eta gero beste bi asunto garrantzitsuak beti ongarrietan bota eta ondoren ureztatu egin behar da. Beti. Eta beste gauza bat gertatzen dena noizen benka hemen den da mintzat, etortzen dire bezeroak esanez kontuman gabe, ongarrik gehiegi bota dutela. Ongarrik gehiegi bota baldin baduzu, agian Lorentzitan baldin badago landaria, beti egiten galduguna da, landari hartu lurrari bota eta lur garbila jarri. Baratzan edo jardinan gehiegi bota baldin baduzu, nahiko zai. Zer egiten galduzu? Ureztatu, asko ureztatu, lehen xurgatzeko ongarri hori, eta saiatuko gara hori aurrera ateratzen. Oberena da, benetan, hilebetero, pitxin bat bota, pixka bat hilebetero, ez, hori igual, 3-4 hilebetetik behin mordoska bat bota. Zertiko, arriskua dago, landaria erre egiten da. Gaurkoan onaraino iritsi gera. Badakizue lan txiki bat gehiago dakazuela baratzetan eta jardinetan egiteko. Ongarria bota, zergatik landaria ongi egiten da, sanoago jaiotzen da, eta ze esango dizuet. Hortikan aurrera, gu hemen gaude, Gorbeia lora zaintzan, eta edozein duda zalantza duzuela, pasa hemendikan eta gu gustora kasu egingo dizuegu. Hau, Paloli, tagora zure aholkuak. Ai, ama, ze garbi eta argi esplikatzen zundana. Eta kezka dazkana, bertara jun, galdetzea profesionalei, zatik beti batzuk gauza txintxilik angatzen zaizkigo, segun ze landare berezidak azuen, Balolian egongoa zuen zai, hau dena argitzeko. Eta hurrenare, hemen egongo gea, aholku berrik ikasteko. Bueno, hurren arte, hemen imerten da patata goegatea, orburuak prejitu, arrautza eskaldatu, eta foa plantxati pasa. Tazuk, ja hemen dakazu kuian nazketa, birrindu gurina eta olio pixkatekin, bale? Guztia botako dio? Guztia bota, bai, dena barroa. Eta esan dakoa, ni patatak ateako ditut, eta bago aztxerrik itxarraka. Garen zikintzen, honekin. Hor barruan sartuta ezea zikinduko. Sartuko du lehenengo, nola egiten duzu? Bai, sartu ja barroa, patatak ere hemen eman dio energia pixkat eta earki gatu zaizkigu, xamurra barrutikan, eta kanpotikan urruskari, gauza errain dugu orkuan. Bueno, Iñaki, kontatu, guantxe zare sozialak zure ogibideak dira? Bertatik bizizea eureko? Bai, oso zaila izan da. Zein izan zan zure ogibidea hau baino lehenuo? Nondik anzatoz? Mekanika izan dezu? Mekanika hori da. Horrego nintzen 15 urte. Bai. Baina, bueno, nik hasi nintzen aitei sareak eramaten, beraie daukate La Granja de Vitoria. Vale. Eta hori izan zen Egon dana, bertan? Bai, ikusi nuen bideotxo bat, eta oraintziak eman didatu zuretzako. Eta, bai, hasi nintzen horrekin. Zeren, karo, azkenak aitak ateratzen duten argazkiak dira oso, berreztxar. Lehenokoak. Hori zera. Eta, bueno, eraman hasi nintzen pandemian, beraien zarean, eta, pertsona de masa deitzen. Eta, ikusi nuen, funtzionatzen duela, eta azkenan esan duguna, esan nuen, eta zergatik ez bizi gustatzen zaidan gauzekin, ez? Eta orduan, hasi ginen, hau egiten, eta guk green hasi zen pandemian, hosteleria, jatetzei, eta horrelase, laguntzen. Eta, bueno, oso zaila izan zen, zeren 2 urte edo horrela zer genuen ezer ordaintzen. Denbora hori da, denbora asko inbertitzen duzu hemen. Baina, bueno, gero ikusten dute jatetxeak, ikusten dute markak, ez, pertsona asko mugitzen dituzula, eta orduan, horazten zara, monetizatzen, hori zera. Eta, bueno, gaur egun, ikusi genuen, gero eta leku gehiagotik deitzen zigutela, eta esan genuen piztinara joango gara.
Eta bai gaur egun, oso pozik bizi gara. Baina, bueno, azkenan ez da dena dirua. Zeren pertsonak pentsatzen dute zu bezala Ferrari bat daukadala. Ez da horrela ze, baina egia da, nik azkenean ordaintzen dut nire lan bestea bezala, baina zorionagoa nahi. Zergatik, zeren... Zoriontxoagoa zea, zoriten. Horregatik, zeren agian esan du bihar, hau promozionatzera, edo Bilboko leku bat ikustera. Eta hori oso... asko gustatzen zait. Gustoa zaudela iten desunakin, da goxatzen aldi berian, eta. Eta hori notatzen da, esan desuna, zu goxatzen nahi zenean, hor pantailan beste aldian daudenak goxatzen nahi, ezta? Bai. A ber, jendea ikusten du noiz egiten duzu diru hartxagaitik, edo zu nahi duzulako, bale? Eta hori gertatzen zaigu guri, zeren guri diruat salpikatu digu, guk egin dugu gure lana, eta deitzen ziguten. Nik beti esaten dut, hamburguesa bezala, nire hau gustatzen zait, nik hau promozionatuko dut, eta norbaiti lagundu albat diot, hobeto. Baina ikusi genuen pertsona asko laguntzen ari ginela, eta orduan oso ondo, bai. Bueno, Iñaki, eta jendek esateunat, sare sozialetak biziziaten jendiak, oso lan erresa dala, eta ia lanikin gabe bizigeala, Betikoa hori. Ni beti esaten dut jende horri, ez diozu esaten, baina irekitza beraie kontua. Beti esaten dizute, igo hau, egin hau, baina beraiek ez dute denbora horretarako, zuk euki bar duzu. Baina, ni bakarrik esan nahi dut hemen, azkenan gure bideotxoak 40 segundukoak dira, baina hor daude 8 ordu baino gehiagoko denbora. Lan asko dago atzetik. Lan asko dago, zeren investigatu behar duzu, gero tokira joan. Gero ere, edizioak egin behar duzu, baina hau ez guztia komunitate bat egiteko ere guztioi erantzun behar duzu. Lotu inbiar da hori dan, are bai, lanak. Bai, hori ze da, zeren azkenean pertsona bat idazten dizunean galdu du berearen biziko minutu bat, zuri gauz bat esateko orduan, bera ikustea zuk ere, beroa ematen diozula berari. Orduan, bai, lan asko dago, baina, Egun guztia zaude gauza hori egiten, da gaina astelenetik igandea, ez da? 24 orduak, autonomo bezala, guztiak, gaude hemen pentsatzen, ordu guztia. Zerrigo, nola doan algoritmoa, ikusi estadistikak, hemen ez den ikusten lan asko dago. Uste dut hau ondo dagoela. Hau dago, ezino be. Bai, ez? Ezino be, betu ze krema eharra indegen. Eharra. Zukaldari lanak ite aldituzu, daztatu baino, zukaldari lanakin? Ez naiz oso ona, baina, gustatzen zait zukaldaria, zeren, uste dut, polita dela. Egia esan zukaldaritza gauza eharra da, eta egiten deuna da hori da, goxatu eta goxatu arazi, eta horrek azkenian, iten diguna da nahi behintzat bizirikan mantendu, egiten digu. Hemen ikusezu, eundoko krematxu azpin. Zelako pinta. Guain, horburutxuak horrelaxe bueltan. Binga, ni usten dut bi plateratako dura, bat plateratatuko du, bestia guan txingo du gaur egun ikusteko bideok ez, da? Pero egin bar dugu influenzar bezara, ez? Horrela ze erakutsi. Bai, ingo deula noski bai betu hemen patatak, horrela adibidez, horrela xe. Ze gauza, eharrein diun gaurkuan. Orain jarraitzaileak hortik, enbiditzea pasatzen, Lasai, usaila ez da iristen guen dikada baino, eunen baten iritsiko usainare bai. Beitu, gauza eharra, eta guain ingoetena da behitu, Hemen dikan aterako dut arrautza, horrela xe, kenduko jogola, alboko guztia, txukun jartzeko, arrautzatxua hemen, eta arrautzan onduan, joatxua. Eharra indiu gaurkoan, bai. Eharra indiu. Honekin erramatuko ez. Horrela xe. Jakiten da inda hola, bihatza sartzen desunean, eta barruko aia xamurra da honean. Bai, ez? Orduan da hoin da. Hola, jarriko deu. Eta horre berduna da, perexil pixkat, ez da? Honekin Michelin saria erabaziko dugu. Michelin saria, bestakin, baina Michelina arrabatuko dugu, seguro. Hori da gure saria, benetakoa. Hola, jarri, eta gatza potolo nahi jogota, zeatikan. Hori, gatza potolo gabe, ez da berdina. Botatzen duzu zuela. Guandik ez. Guain perexilak hartu joni, perexilak. Bueno, nola iten dute influencerak orduan? Erakusten dugu ez, pizkatxo gartu. Agur launa, gondo pasa, Eta honekin. Adio, pelayo.